Bai, da, bueno, da bixaben alde bat egin, dala ez horrela izko pertsona bat. Eta bizira baluntza batzutan, igual bakarrik sentitzen dena, ez da? Landetxe baten, hola. Eta hor bere bakarra da aurreikiko, nik uste, sortu, bueno, etortzen zaio, unbaitetik izatzen zaio, lagun bat, dala, existitzez dena berez, baina behantzak hor da. Eta, bueno, era beren, Alex izan da. Eta era beren, guraso daude pixka eta arduratuta, pusita neskaren joerak o jarrerak ikusita. Eta gozun erabakitzen dute aldaketa bat ematea beren ingurun aldaketa bat behar duela erabakitzeko eta jutegi hiria. Eta hiria pundago beste aldaketa bat sortzen eta gogoritzeko pixka. Isabel, aurkitzen ditu lagun berriak, ez? Oida. Lagun berriak edo sartzen. Eta hasi egiten da, nola behar, ez? Bai, pixka.